Ostiral honetan, udal aurrekontuko 6,5 milioi euroko soberakina COVID ezohiko funts batean sortzeko erabiltzea proposatu genuen. 6,5 milioiko kopurua aipatu genuen, Amaia Elkanpok aurrekontuaren soberakina hori zela adierazi zuelako. Baina gaurkoan eskuratu berri txosten baten arabera, soberakin hori 54 euro baino gehiagokoa da. Eta horietatik 32 milioi euro baino gehiago konprometitu gabe daude. Onartezina da, gure auzokide askorentzat egoera ekonomikoa eta soziala gero eta larriagoa denean, merkataritzarako, ostalaritzarako eta kulturarako laguntzak ukatzen ari direnean, guzti hau gertatzen den bitartean, 30 milioi euro baino gehiagoko diru publikoa inbertitu gabe egotea. Eta zertara bideratuko den oraindik ez jakitea. Arduragabekeria, izugarria eta kudeaketa negargarria. Datu horiek eskuan, pasaden astean proposatzen genuen ezohiko COVID funtsak handiagoa izan beharko luke. Eta konpromiso garbia eskatzen diogu udal gobernuari konprometitu gabeko gerarekin hori pandemiaren ondorio sozial eta ekonomikoak arintzeko politiketan baino ez dela gastatuko. Era berean, herritarrei jakinarazi beharko zaie, gardentasunez, zer kontzeptutan gastatuko den diru hori.